Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan ardi latxaren inguruan eta bereziki ardi latxaren esnearekin egiten den gaznaren inguruan solastuko gara eta horretarako lehenbiziko atalean Idiazabal jatorri izendapeneko Felix Ajuria izanen dugu gurekin, bigarren atalean Urdazubitik Ana Mari Bengoetxea gaznagilea etorriko zaigu eta azkenik saioari amaiera emateko badakizue Artzai Gazta elkartea hor dagoela eta Artzai Gazta elkarteko Nafarroko ordezkari bezala gurekin izanen da Marta Pérez Loperena eta hiru kide hauek kontatuko digute beraien elkarteen edo beraien lanen egunerokoak eta nola dabiltzan. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan gurekin Felix Ajuria dugu, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria eta askorentzat dagoeneko aurpegi ezaguna, pixko bat bideokonferentzia zeren genuen elkarrizketatxo bat, eta Felix, ongi etorria, Xaloa Telebistara, pixka batez jendeari gogoratzeko Jose Mari Ustarroz izan dugu urtetan, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria, baina zu ere gizon esperimentatua zaitugu, beti ere Idiazabalen barruan, lehendakari orde lanetan eribili zara, ez? Bai, lehendakaria orain eta Artzaia eta Gaztagilea ere, eta urte asko sektorean, modu baten edo bestera, bere momentuan N sindikatuan tekniko moduan, eta 2000 urtetik aurrera baita ere Artzaia eta Gaztagilea. Eta azken urte hauetan Idiazabalen Ustarrozekin batera, ni lehendakari orde moduan, berarekin eta daukagu lantalde osoarekin lanean, eta berak utzi zuenean otsailaren 23an, harrezkero ni naiz lehendakaria, baina aipatu nahi dut lehendakaria eta lehendakari bila. Orain arte eduki dugun eredua, bi izatea lehendakari eta lehendakari ordea eredu ona izan da, eta aurrerantzean ere horrela nahiko nuke izatea. Orduan, ateak zabalik dituzu ez, beste bat sartzeko pixua lehendakari orde bezala ez. Eta animatzen den gainera nire gustokoa izango litzateke, baditugu Artzai Gaztagile gazteak, gazte bat izatea eta gainera emakumezkoa izango balitz, asko hobeto. Aramaiokoa zaitu, egia esan esfortzu handien duzu eta eskartzeko da, onaino hurbiltzea eta Jose Mari Ustarrozek lan izugarri egin du ere, baita ere urte guzti hauetan. Zure perfila lehendakaria zaitugu, baina zuk ongi esan duzun bezala ez, Artzai eta Gaznagilea, eta orduan ikuspegi desberdina batekin ez, hildo beretik lanean, baina barru-barrutik bizitzen duzu edo lan egiten duzu Artzantzan eta Gaznategien ez. Artzaia naiz, baina baita ere esan nahi dut, naiz eta Jose Mari Ustarroz Artzaia ez izan, denok identifikatu dugula ia gu bezain Artzai edo gehiago, ze horrela jokatu du. Orduan, barneko ikuspegi bat daukat, egunerokotasunekoa, ardiekin egiten dugun lana, gazta egiten daukagun eguneroko lana, problematika eta gauza onak, eta alde hortatik bai daukat gain hori, gainzari hori, egunero bizi dudala nire anaiarekin batera Artzai Gaztagilearen bizimodua. Lehendakaritza lanak ere badu bere ardura eta bere lana, bere denbora, eta ez dakit nola uztartzen duzu, nola eramaten duzu, bi lan horiek ez, azkenean Artzai Gaznagile eta baita ere lehendakari izaten. Ondo antolatuta, laro ondo antolatuta. Alde batetik bi gara nahi eta biok etzean, horrek ematen digu aukera hobeto antolatzeko. Eta biok garbi daukagu, daukagun konpromisua Idiazabalekin, eta niri tokatzen zait momentu honetan lehendakari naizenez, denbora pixka bat dedikatzea, askotan ala eta ona joan da bileretara edo bestelako ekitaldietara, baina baita ere etxetik lan eginez eta pentsatuz, eta askotan esaten du lan egiten dudala pinganilloarekin. Hau da, telefono eta pinganilloa eta ardia jaisten ari naizen bitartean ere bilera asko egiten dut eta ziurazki
saio entzuten ari den norbaitek ere jakingo du, askotan bilerak egiten ditugula telefonoz eta gure soinuak somatzen dituela. Norbaitek kapasak izan behar dugu, gauza denak batera egiteko. Bai, jatorri izendapenak ez, Idiazabalek baina izen handi badu, ospe handia du, eta beti ere kontsumitzaileak berme badu. Berme bat, kalitatea, badakite bertako arrazarekin indako esnea dela, baina gogoratuko digu ez, ikusentzule pixka bat, Idiazabal jatorri izendapenako, zigurtagiria duena, edo jatorri izendapenak horrek ze berme, ze adierazten du, ze betea barra dire hor barruan egoteko. Lehen da biziko eta garrantzitsuena zeuk esan duzu, ez? Jatorri izendapen bat garela, sormarka bat garela, eta sormarka garen heinean Europako araudi bat bete behar dugu. Eta, jatorria da gure oinarria, hau da, Idiazabal gazta egiten da Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia eta ia Nafarro osoan, erronkari bailaran izarezik, egin daiteke lau herrialde horietan. Erabili behar dugun esnea da ardi latza erokarrantzanaren esnea, hori da bestia gure oinarritariko bat, eta zergaitik ardi latza ingurua zaintzen duelako, eta bertakoa delako, eta askotan esaten dugun moduan ez txapela daukalako. Kanpoan belarra jaten ibilita daukagun ardi arrasarik errentagarriena delako, eta horrek egiten duelako gure mendiak, gure zelaiak, esnearen bitartez eta Idiazabal gaztaren bitartez balio bat sortzen dutelako. Eta hirugarrena oinarria egiteko modua, ez? Eta egiteko modu horretan esne gordina azpimarratuko nuke, hau da, Idiazabal gazta esne gordinarekin egin behar da. Eta horiek dira Idiazabalen hiru zutabeak. Bai, bolada batean hasi ziren ez, pixka bat indar hartzen edo saiatzen kanpoko arrazak Euskal Herri mailan sartzen, baina genetikoki ikusi dugu ez, hor dugu adibidez Nafarroan, Aslana, Nafarroko latxa elkartea, ardi latxaren bilakaera genetikoki izugarri izan du, ez? Azken, urtetan, 25 urtetan, gaur egunean oso arraza puntero bat dugu eta bilakera hona induna, ez? Bai, ni betidanik izan gara hartzaileak etxean eta ezagutu dut, ez? Ardi latza hiru-lau esne zipristin ateratzen genizkionetik, gaur egungo ardilatzara, baina zerbait hobetu da, ez? Baina oinarria mantenduz, jarraitzen du bertako arraza izaten, arraza rustiko bat, mendia baliatzen duena eta gure zelaiak baliatzen dituena. Eta erronka hori da, ardilatzak hori izaten jarraitzea, hau da, larreetan dabilena, eta esnea belarra, kanpoko eta gure zelaietako belarra janez ematen duen ardi bat izatea, hori da etorkizuneko erronka ere, Idiazabalen balioak mantendu nahi bat ditugu, eta horrela izango da. Bai, beti ere ardilatxa, gasna egiteko esnea behar da, eta ez dakit pixka bat zuek denboraldia nola antolatzen duzu, noiz gutxora, noiz hasten da, noiz bukatzen da? Bai, Idiazabal gazta orain ibiliko dira leku epelenetan, bai Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako leku epelenetan lehen da biziko arkumea jaiotzen. Hartzaile askok egiten dute arkume Eguberritarako eta horrela antolatzen dut. Orain jaiotzen hasten dira 10-15 egun barru hasiko da Idiazabal gazta egiten, gehiago edo gutxiago, eta hortik aurrera leku hotzenetara arte, gure kasuan nahiko altu gaude, leku hotz baten eta gure arkumea jaioko dira, han bildotza esaten diogu. Urtarrilaren erdingurutik aurrera eta ia gazta egiten hasiko gara martxoan. Orain hasten direnek amaituko dute uztailean eta gu jarraituko dugu abuztua irailera arte ardia jaisten eta gazta egiten. Hori da gure kanpaina, gure sasoia. Ardilatzak ez du esnea urte osoan ematen, hilabete batzutan, hori da bere berezitasun bat, eta egokitzen dugu kanpoan belarra dagoen sasoietara, orokorrean. Bai, beti ere orduan denboraldia batzuk hastear edo hasiak, eta ez dakit zuek azkenean kalitatezko produktu bat ekoizten duzue, ardi gasna, Idiazabal jatorri izendapenarekin, eta urtero balorazio bat egiten duzu pixko bat nola joan den denboraldia, ez? Badakigu azken urte hauek oso bereziak izan du direla, ez? Pandemia dela medio, baina momentuan ez dakit, aurreko denboraldiari begitu, eta balorazio bat inezkero ze balorazio egiten alda, Felix? Azkenean igual baloratu behar ditugu azken 2 urteak, ez da? Pandemia hasi zenetik, eta pandemia hasi zenean nola ez beldurra sortu zen,
gazta salduko alda, ze egoeratara goaz, eta bueno, jatorri zendapenetik lan handia egin genuen, hartzaileak animatuz eta industriare animatuz eta administrazioekin ere baliabideak jarri zitzaten, alik eta esne gehien ateratzen eta sasoian ardia jaitsi eta gazta egiten. Eta lortu genuen aurreko kanpainan jaitziera txiki batekin mantentzea 1,1 inguru jaitsi zen produzioa, hori biltzen gara beti 10 milioi litro inguruan, 1.300–1.400 tonelada gazta egiten. Eta pandemia mertan lortu genuen ekoizpena iaia mantentzea, eta gero ikusi genuen, gero buru belarri jarri ginen salmenta bultzatzen, promozioa egiten eta bestelakoetan. Eta denominazioatik egin genituen stok kontroletan, urtarrilean, otsailean ikusi genuen gazta ondo saldu zela. Pandemian bezeroa konsumidoreak oso ondo erantzun du, inoiz baino hobeto. Eta gero aurrean eduki dugu beste kanpaina konplikatu bat. Alde batetik azken kanpaina negu udaberri uda oso ona egin du, eta esnea ondo eta gehiago ekoizteko aukera izan da. Esango nuke esnetan 3% gehiago ekoiztu dela. Eta dugun hartzai gaztagileen kolektiboaren ekoizpena iaia 5% hasi egin da azkenengo kanpainan. Eta gainera badakigu, salmentak ere oso ondo doazela, eta hartzai asko dagoela, hartzai gaztagile asko dagoela, iaia gaztarik gabe. Bezeroak konsumidora jarraitu du ondo erantzuten. Beste kontu bat izan da industriarena. Kasu baten egon da industria bat bere ekoizpena asko jaitsi duena, eta horrek kezkatzen gaitu, erabaki batzuk hartu ditu, ziur aski beldurrez, pandemia dela eta Idiazabal gazta izan zitekeen esnea, beste gauza batzutarako erabili du, ez. Horretan lanean ari gara orain, badirudi datorren hilean sortuko dela bai Nafar gobernuak, bai Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak bultzatuta ardilatzaren esnearen maila, eta hor egon beharko dugu egoera aztertzen, animatzen, eta Idiazabalek poliki-poliki ez salto handiak emanez, baina ea goraka jarrai dezakeen esne gehiago, gazta gehiago egiten, ze horrek esango du atzetik enplegua ere sortzen duela, eta hartzaileak mantentzen dituela, ardilatza mantentzen dela, eta horrek esan nahi du ingurua ere zaintzen dela. Eta salmenta aldetikan, gaur egunean, merkatu honetan, internetez egiten aldire erosketak, edozein bazterretaraino saltzen duzu, ez Idiazabal jatorri izendapeneko gaztak, ez? Badago, jente asko dago etxetik saltzen duena. Azoketan ere jente asko saltzen du, eta ez dira izan urte komplikatuak salmenta zuzenerako. Baina 2 urte hauetan ikusi dugu batez ere komertzio txikia izugarrizko aliatua izan dugula. Kanpoan gutxi saltzen dugu, Idiazabal gutxi saltzen da. Estatuan barna bai, baina atzerrian oso gutxi. Eta bertan daukagula kontsumorik handiena, eta gainera gure kontsumoa hazteko aukera handia ere daukagu. Ezin dugu ahaztu Hego Euskal Herrian populazio handia dagoela, kontsumo gaitasun handia dagoela, eta kanpora begiratuta ere, baina barnera begiratuz ahalegindu behar dugu ea nola indartzen dugun bertako konsumidoreak Idiazabal gazta bertako gazta jatea. Eta hor daude ere beste alde batetik lehiaketak, ez? Urtean zehar lehiaketa asko egiten dire, eta hor, zorionez ez, Idiazabal jatorri izendapeneko gaznak, ospe handia izaten dute, saria handiak eta presentzia, ez? Hori, konsumitzaileentzat kalitatearen seinale da ere, ez? Ezagit pixkoa ze balorazioetan alda lehiaketa ezberdinak izaten dire, ze aipatzen alduzue? Lehiaketek, txapelketek normalean bizibilitate bat ematen digute, ezta? Lehiaketa bat egiten denean edozein herri txiki bateko lehiaketa, zein lehiaketa handiagoak, Ordiziakoa bezalakoak, edo Euskal Herriko lehiaketa edo, denon ahotan dago, ez? Idiazabal gaztaren lehiaketa izan dela, eta horrek ematen digu bizibilitate bat eta postasun bat, gainera ikusten da maila oso ona ematen dela.
Eta badiri urtea baita ere, kanpoan ere gure hartzaiek lehiaketa askotan parte hartzen dutena. Hor daude Erromako sariak, sasoiren baten Austrian, Innsbrucken ere parte hartzen genuen, estatu mailan ere gurmeten egiten direnak, eta Seudurgelekin ere badaukagu konpromiso handi bat, eta go lehiaketetan ere gaztagile asko parte hartzen dute, eta nola ez, World is Ours, duela urte batzuk Donostian egin zen mundu mailako txapelketa horretan, eta urten ere Oviedon egin dena, eta hor ere Idiazabal asko ikusi da, eta bai aurreko edizioan Bergamon, bai oraingo honetan, lortu du superurrea, urrezko dominak, zilarrak eta brontzezkoak ere, baina superurreak garrantzia berezia dauka, ez? Eta urten ere gure gaztategi batek lortu du superurrea World is Oursen Oviedon. Orduan, Idiazabal doan lekura joan da, saririk gabe ez da etortzen. Bai, eta gure eskualdeko gaznategiak ere, beti ere sarituak izaten dire gehienetan, eta seinale hemen, partzai guztia bezala, ez azkenean danak zarete profesionala, dana badakizue lana ongi nola inbar den, eta gero lehiaketa maila horretan, diferentzi txikiak izaten dire, eta ez da erreza ez. Baina eskualde honetan izugarrizko maila dago, izugarrizko maila dago, hor ahaztu gabe kortariakoek infernuko gaztarekin ze maila ematen duten, bai aurten Ordizian txapeldunen txapelketan lehen eta hirugarren saria lortuz, eta gainera izugarrizko puntuazio altuak lortuz, eta urrezko gazta lortuz. Eta zer esan, Bengoetxea familiari buruz, etxelekuakoak, urtea daramatzate txapelketa oso berezietan, sari oso garrantzitsuak lortzen gazta eginez. Eta, sarietaz aparte, inguru honetan, azpimarratuko nuke, jente gaztea dagoela, gauza kondo egiteko gogoarekin, inkorporazio berriak ere baditugu. Honetor baino lehenago taberna baten geratu naiz, eta ikusi dute karteltxo bat, langabezian zaude, egin zaitez nekazari, egin zaitez hartzai, badaukazue ingurua, badaude larreak, badaude ardiak, eta seguru badagoela jente gaztea ondo formatua, eta besteen aria jarraitu dezaketenak, eta animatu daitezkenak ardiak izaten, ardietaz bizitzen, eta Idiazabal gaztea egiten. Bai, oso garbi geratu da Felix, ez, azkenean bizitzen duzu, zuk egiten duzu lana, Idiazabal jatorri izendapena ederki ordezkatzen duzu ere, eta etorri berei du ere Ana Mari Bengoetxea, bera kontatuko digu, Nafarroko txapelketan lortu zuten saria, baita ere nola ez, zuk aski ongi esan bezala Oviedoko munduko gazta txapelketan lortu dituzten dominak, eta gure partetik berriz ere eskertu, hurbiltzeagatik, eta espero dugu Idiazabal jatorri izendapena beti bezala goitu-goitin jarraitzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik, eta urtean eramatzan inguru zoragarri honetara etorri gabe, eta berriro ere aukera eman ditazue inguru zoragarri honetara etortzeko. Ongi segi, mila esker ba. Mila esker zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Ana Mari Bengoetxearekin gaude, badakizue bera eta bere familia, Urdazubin etxelekua, gaznategia eramaten dutela, eta gaznategia asko bezala, nola ez, ardiak behar dituzte, ardi kuadrilla ere badute, eta familia osoren artean, dena aurrera eramaten dute, eta aski ongi gainera, Ana Mari, berriz ere zoriondu behar zaitugu, zorionak ez? Mil esker. Horien dela berriki, Oviedon ospatu zen munduko gazta txapelketa horretan, alde batetik etxelekua izenarekin edo gaznarekin bi zilarrezko domin lortu zen dituzten, eta bestetik Bengoetxea izenarekin, Idiazabal jatorri izendapenaren barruan, zilarrezko domin bat, eta brontzezko beste domin bat, eta azkenean, gaznategia zilarrez, dominiz, kopaz, sari ez beti, urte asko damakzkizue sektorean, eta beti ere, ongi lan eginez, eta horren adierazle, lortutako sariak, ez? Bai, azkenean urtea honizgaki dugu, eta beti zerbait erortzen da, eta azkenean azken uneneko munduko txapelketan ere lau domina lortzea, konten. Bai, ez dakite, pasadan edo aurreko denboraldia, COVID-a dela medio eta pandemia dela medio, pixka bat gutxi gora bera handiekin joan zen ez, zuek ere hor bizizarete Urdazubin, mugatik hurbil, eta ez dakit nola joan zen pixka bat denboraldia sari hauek iritsi arte.
Azkenean pastu zen ongi, bakarrik etzen bertze manera bazen lan egiteko, nola dena etxia zen, etxeera etzen hurbiltzen jendea gazna erostera, eta horrek iten zuen gu mugitzea gehiago. Azkenean gaude mugan eta iparraldekoak ezin zien pastu gure aldera, orduan gu gaten ginen haien gana, iten ginen pixkatola ordu bat zupatu eta klienteen gana gaten ginen gazna ematera. Eta gero bertze gisa inguruko dendetan ere gaten ginen, gu banatzera eta etxeta ere bai, etxe partikularreta, eta gero ere mugitu zen hauniz paketeriaz bializ. Zeren bazen jende hauniz ohituratua turistak etortzea gure etxera, igual gazna erostera, eta orduan haiek nola ezin zien etorri, deitzen gintuzten, ja bialtzen alginun, eta bertze manera baten egin ginuen lana, baino ongi atera zen azkenean. Eta pixka batez, denboraldia aurrera zijoan bezala, hasi ziren pixka bat lehiaketa, txapelketa ezberdinak etortzen, eta horri izan genuen, ez? Uharte Arakileko ez, Nafarroko txapelketa, eta hor ilusio handia zizuen lehenbiziko postu ez, Nafarroko txapeldun ez? Bai, ilusioa handia, zeren azkenean ginun amak eta aitak gaznategia muntatu zioztik duela 30 urte, eta ordutik beti aurkezten ginen gazna, bai ibili ginen bigarrena, hirugarrena, baina lehenbiziko ez ginen behin lortu eta txapela bat lortzea azkenean hori egiten du bai. Bai, eta aurrera goia joan azia, beste sari bat etorri zen ez, gourmet edo deitzen diren sari horietan ere, bigarren postua lortu zenuten, ezagit konkretuki ze sari mota den edo ze txapelketa mota den? Hau zen berez txapelketa hau hasia zen ganden urtean, baina nola etxizen dena, ez zuten segitu txapelketa. Normalen ganden urtean martxoan egin zen, bai intzuten pixkat atera ziren finalistak, baina nola ja gero martxoen erditan etxizen dena utzi zuten bertan bera. Eta aurten segitu zuten, eta aurten zen intzuten IFEMA merkatua baliatuz, hortan intzuten lehiaketa. Bai. Eta gero ja azkeneko lehiaketa potentea, munduko gazta txapelketa hor ja, eskaintza bazenuten ere, ez? Urtea ongila bukatzen nahi zineten eta beti ere eskaintza bazen ez, dominen bat eroriko ote zen. Bai, beti esperantza baduzu, hori bai, baina gero ere ez da inerresa, hanbertze gazna aurkezten dire eta baina azkenean esperantza eta ongi gantzego. Bai, gure eskualdean, okerrez baldin banago, bakarrak izan zarete ez? Gure hemen inguruan bai. Bai, eta lau dominekin ez da gutxi ez. Felixek zioen ez, azkenean, jende gaztea behar da ez, pixko bat sektorei lotzen dena, paraje haudanak zaindu, kalitatezko gazna ekoiztu, eta hor ikusten da, bengoetxeatarrak lurrari lotzen zaretela ez, pixko bat hor zaudete ez, anai arrebak, bikotea, pixka bat, nola banatzen duzu pixka bat zuen lana, zenbatxo persona zaudete? Azkenean gu, 6 anai arrebatek, 3 segitzen dugu mundu hontan, eta normalki gu nitan ere aizpa, jone gaznateian aitzen gara. Eta naia Xabier nire bikote Frantiskokin arditeianak eta kanpoko lanak. Gero non suertatzen den lan eskugolpea behar dena, dena muitzen gara, baina normalki hola itzen gara bai. Bai, eta azkenean dozein eguna libra hartzeko, por batzuk hartzeko, beti ere hainbeste jenden artean moldatzen alzareta iso, ez? Bai, orai da erresago, lau gara eta orduan oporrak eta egun libreak hartzeko eta da erresago. Leheno aita eta ama ziren bi bakarrik, oino 6 umekin eta ez zuten, zaila zuten bai. Orai aldatzen da eta azkenean behar duzu ere pixka bat. Bai, askotan ematen du ez, sari bat etortzen delikan, gaznain duenari ematen zaiola meritua, baina hor garrantzia handia du, baita ere hartzaiaren lana, ez? Xabier eta zure bikotea, azkenean hartalde on bat dute, ongi zaintzen dute hartaldea, eta hortik abiatu behar da, ez? Esne on batetik, ez? Azkenean hortik hasi behar da. Lehenbizik zaindu ongi ardia, inguruak, zeren ardia hau maite du beti egotea kanpoan eta behar duzu zaindu inguruak, beraiek ere zaintzen dute, azkenean jatean eta garbitzen duzte, belaiak eta hola, eta gero zainduta ardia esne ona biltzea, hori da importantea, lehenbiziko pausua gazna egiteko, bai. Bai, eta gero lehiaketara gazna aurkezteko, ez dakit, egiten duzue familia arteko kata
garrantzitsu bat, pixka bat, zuk ere ja begi ona duzu, esperientzia baduzu, nola izaten da erabaki horiek? Ez, azkenean da familiak. Bueno, aitzenga normalki bai lote bat saltzerako orduan jastatzen duzu, eta ikusten baduzu zerbait berexia hola punto ona edo, pixka beresten duzu, eta lehiaketak direlek hurbiltzen, baldin batuzu bizpahiru lau lote edo, azkenean etxean, sukalderagan, eta jastatu denen artean, eta batzuk punto batzu, hola da pixkat azkenean bai. Bai, aurreko denboraldi hau ezagik noiz bukatu zenuten gutxura bera, ja, gasnaiteri? Uztaien ondarrera, buztuin lehen inguru hortan bukatu ginen aurten. Pixka lehentxo, ginen obra txiki bat inbarra arditean, eta orduan utzi ginen pixka lehentxo, bai. Bai, eta berri aldu den denboraldia, nola dago ja hartaldea edo... Horai, justuki, horai hasten dire umatzen. Horai hasi dire, eta, bueno, lehenbizian bildotxak ardiekin, eta hilabete baten buruan hola hasiko gara gasnatzen. Eta hor, poliki-poliki, ez? Hasten zarete ja martxa hartzen, eta, ez? Bai, azkenean izan da bizpahiru hilabete hor erdi pausa, bueno, bertze gauzetako baliatzen dugu, eta horrein pixkaka arrankatzen hasiko gara, bai. Bai, eta salmentaldetikan arazorik gabe, ez? Kalitatezko produktu inezkero saltzen da azkenean, ez? Azkenean bai, momentuz beti saltzen da, bai. Eta jendea ere orain zaindatu du pixkat konsuma, bertako konsumitzen du bertako gauzak, eta orduan ez, errex. Bai. Bo, ongian amari ikusten dugu, martxa hartua duzuela, lana ongi egiten duzuela, azkenean konsumitzaileak ere eskartzen dute, ez? Bertako produktuak, jatorri izendapen bat duten produktuak are gehiago, eta espero du, urtengo denboraldi ere ongi aritzea lanean, jendeak zuen gasnak erostea, eta sariren bat etortzen bada, ongi etorria ere, baina zuek azkenean konsumitzaileen egiten duzuela lana, ez? Ez, azkenean hori da, gure helburua da konsumidoreak gure gasna maitatzea, gustuko izatea. Azkenean lehiaketa bai ongi etortzen da, baina behar da gure klientek eta gustu izatea gure gasna erostean, eta orduan hori da importanten azkenean. Bo, ongi, esan bezala, ongi segi, eta eskerrik asko bertan izategatik. Mila esker. Mila esker zuei. Hirugarren atala honetan, Marta Pérez de Loperenarekin gaude, bera Gozkuakoa dugu, eta Nafarroako Artzai Gazta elkarteko ordezkaria, ongi etorria zuri ere. Egunon. Egunon. Eta, pixka bat jendeak jaki dezan, ez? Azkenean baitugu Felixekin ondu gara, jatorri izendapena hor dago, baina bestetik badire elkarte esanguratxoak, eta zuena du horietako bat, ez? Artzai Gazta elkartea. Jendeak jakin dezan pixka bat ezagite gutxora noiz sortu zen, eta pixka zer helburuekin sortu zen elkartea. Bai. Artzai Gazta Euskal Herriko artzai eta gaztagileen elkarte bada. 1980ko hamarkadaren hasieran hasi zen, sortu zen, eta hasiera baten, gazta hobetzeko, eta gero Artzai Gaztaren nortasunaren alde egiteko sortu zen, ez? Eta urte luze hauetan lortu dena da sektorea profesionalizatzea. Bai, hori da, azkenean beti handik izan dire artzai eta gasnagileak, baina zen zitzaion duen garrantzi hori ematen, ez? Askotan badire gasnategi batzuk, esne erosten dute, gasna egiten dute, baina zuen balorea gehiago da, ez? Kontrola eramaten duzu ez, ardietatik hasita, gasnain arte ziklo osoan, ez? Bai, Artzai Gaztan gure artaldearen ardilatxaren esne gordinarekin egiten dugu gazta, eta hori da, ez? Prozesu guztia kontrolatzen dugu, bai hasieratik, elikaduratik, artaldearena, eta bukaeraino, merkatura ailegatzeraino, ez? Eta, uste dut importante dela jakitea, ez, azkenen gure lana lurrari lotua dago, eredu iraunkor eta estensibo baten alde egiten dugu, eta azkenen gure ekoizpen prozesua larretan hasten da, ez? Eta hortik aurrera ingurumenaren errespetuz jokatzen dugu, eta hori importantea da ere bai konsumitzaile jakitea. Bai, Artzai Gazta elkarteren barruan edo hor zaudeten artzai eta gasnagileak eredu familiarrak dira gehienak, ez? Pixo bat,
zure kasuan ere, zure Bai. bikotearekin, gurasoen laguntzarekin, osabaren laguntzarekin, bazkenean oso lotu dago familiari eta... Bai, hori da, ekoizpen txikiak dira, familiarrak, ez? Eta bueno, horrek ere bai ematen dio kalitate gehigarri bat. Hori da. Bai. Artzai Gazta elkartea bera, 1980garrengo hamarkada horretan hasieran sortu zen. Helburu garbiekin eta ez dakite Euskal Herri mailan pixka bat nola banatzen zarete, pixka bat zuz zaitugu Nafarroako ordezkari, baina nola antolatzen zarete? Hori da, Gipuzkoa, Araba, Bizkaia eta Nafarroako bazkideak gara, ez? Nafarroan hain zuzen 33 bazkide gaude, eta bakoitzek, herrialde bakoitzak ordezkari bat dauke Artzai Gaztaren juntan. Orduan, gu bilerak egiten dugu, eta gero badagola asamblea, eta asamblean onartzen diren hartutako erabakiak, edo hartzen diren hor asamblean. Guk azkenan bideratzen dugula ere bai pixkoat juntan, proiektu batzuk, edo bazkideen eskaerak, edo aportazioak, eta gero asambleak azken hitze dauke. Zuek probintzi desberdinetako ordezkariak hor zaudete, eta gero ere lehendakaria baduzu ere, zuen elkartean. Bai, kasu honetan Artzai Gaztako lehendakaria ere bai Nafarrokoa da, Arruazokoa, Aitor Kanpion, eta hori, bai. Bai, ez dakite asamblea hori ze maiztasunakin hartzen direla erabaki potoloak edo? Bai, ekainean izaten da asamblea general bat, orokorra, eta gero badagola beste bat urrian. Bai. Hori da. Bai, beti ere orduan Artzai Gazta elkarteak kalitatezko produktua, lurrei lotua, familiari lotua, ardi-latxari lotua, eta azkenean iritsi behar da merkatura, ez? Konsumitzaileetara, kasu askoetan zuek zarete saltzaileak, distribuitzaileak, eta pixko bat prozesua guztiz egiten duzuenak, ezakite nola ikusten duzu, nola dago momentuan merkatua, konsumitzaileak baloratzen du behar den bezala zuen produktua. Nik uste dut, konsumitzaileak gero eta gehiago eskatzen du, kezka dauken nola ekoizten diren elikagaiak, ez? Eta, guk gure eredu hortan, esplikatzen dugu nola izaten dela prozesua, ez? Esan duten bezala, larretan hasten da, inguruko baliabideak aprobetxatzen dugu, eta eredu iraunkor eta familiar eta estensibo baten alde. Orduan horrek konsumitzaileak eskertzen du, ez? Azkenen, elikagaiak ekoizteko ez du dena balio, eta gertutasun hori ere bai eskaintzen diogu, orduan horrek garantia da. Bai, zu kasu honetan ja pixka bat Artzai eta gasnagile bezala pixka bat oreka bat hartu behar da ere, ez? Zuek badakizue lan ongi egiten, baina badakizue zenbatxo ardiekin antolatzen zareten, zenbatxo gasnagin, urte guztiak ez dire berdinak, baina azkenean familia bat aurrera ateratzeko, bizimodu bat izateko, tamaina hartu behar da pixka bat, ez? Bai, hori da. Azkenen Artzai Gazta elkartean barrenen ere bai, aniztasun asko dago, ez? Ez da gauze bera Orbaizetan ekoiztea, edo Baztanen, edo Arabakoa janadan, ez? Orduan, aniztasun horrek ere bai aberastasuna ematen dio Artzai Gaztari, elkarteari berari, eta ere bai gizarteari eta konsumitzaileei. Administrazioarekiko ze lotura, ze laguntza duzu administrazioak ere baloratzen du zuek bezaleko elkarte bat, edo geroz da zailagoa da hori? Bai, administrazioak gu gehiago baloratzea nahiko genuke, ez? Baina, badaudela laguntza batzuk, eta, bai. Bai, hor daude ere txapelketa desberdinak ez, azoka edo feri desberdinak. Bai, Artzai Gaztak ere bai antolatzen ditugu hori ekintza desberdinak, ez? Txapelketak, lehiaketak eta ferik ere bai. Eta azkenen hori ere bai, azkenen feri hoitan, sari bat lortzen dugunen, Artzaientzako kriston poza da, ez? Azkenen zure lanari errekonozimendu handie da, baina nik uste dut ere bai txapelketa hoik osotasun baten hartu beharra diela, eta azkenen sektore guztirako onura ekartzen dute. Azkenen feri hoitan edo txapelketa hoitan gure gaztaren kalitatearen goraipatzen da, eta hori denontzako onura ekartzen du. Bai.
Idiazabaleko lehendakariak Felixek zioen, salmentarako edo ospea izateko hasi behar dela etxetik, ez pixka bat Euskal Herri mailatik baloratzen gure produktuak indarrak bertan hartzen, eta behin bertan dagoelikan indartua ongi da kanpokoak ere erostea, baina... Artzai Gaztako helburu nagusia, nik uste dut gehienak ehuneko portzentaia handie hemen bertan saltzen dugu, ez? Azkenen bertan ekoizten dugu, bertan saldu nahi dugu, eta gertutasun hori ere bai konsumitzaileekin eta konsumitzailearekiko onura ekartzen du bai herrira, herrientzako, guretzako, denontzako. Gero ere turismoa erakartzen du Euskal Herriak ere, eta badakigu ez, kanpotik etortzen den edonork, badaki ez gure produktu izarretako bat gazna, ardi gazna latxaren hori da. Bai, estima handia dauke, eta bai, nabaritzen da. Zuek ere ezakite, poliki denboraldi berriari begira edo... Bai, kanpainan bertan daukagu, ardiak onbatzen ari dira, así que hasiko gara martxan segitun. Azkenean uztartu behar da dena, ez? Zu dezu bezala bikotea zu hor zaudete, familiaren laguntzarekin ere, baina zuen familia aurrak gainontzekoa bizia eguneroko lana, gauza asko inbarra dire eta denak ongi konpaginatu, ez? Bai. Azkenean gure lanaren atzetik lan ordu asko daude, ez? Egunez, bai gabeze, bai. Azkenen umealdi kanpainan eta gabez ere bai hor egon beharra diela. Orduan, importantea da gizarteari ere bai erakustea, ez? Gure lana, zer dagoen Artzai gazta baten atzetik, eta nik beti esaten dut famili bat dagoela, ez? Esplotazio familiarra dela, etxalde familiarrak, baserria, herria, hizkuntza, paisaia, eta hori dena babestu nahi baldin badugu, Artzaiak ere bai bizi baldintza duinak izan beharra dugula, ez? Bizi baldintzak duinak lortzeko gure produktuen prezioak ere bai duinak izan beharra dira. Hori da, badakigu danak ez, azkenean nola jartzen ari diren, argi indarra dela, gasolioa dela, pensua dela, eta nola baitere produktuen isladatu behar da, ez? Eta konsumitzaileak jakin behar du lehen mailako produktuak direla eta prezio bat duin bat behar dutela atzetik bizizereten familia guztienatik. Hori da, askotan ez da erreparatu behar bakarra prezioetan ez, baizik eta produktu horrekin ze babesten dugu, ez? Eta hori dena babestu nahi baldin badugu, hoxe. Garbi geratzen da, Marta, egiten duzuen lan garrantzitsua, famili bezala bazuek Artzai eta Gaznagile bezala, eta nola ez, elkarte bezala ez, Artzai Gazta elkarte garrantzitsua, ospe handia ere duena, eta konsumitzaileak baloratu behar duen elkartea. Eskerrik asko, azalpen guztiak emateagatik, eta zuek ere denboraldi ona izaten duzuen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.